Kaixo, zinemazale, hau xo duzue Zurriolako butaka, zinemaldiko euskarazko saioa. Iritsi gara azken egunera eta dakizunez hementxe izan gaituzue aste luze honetan Bost Hedabide elkarlanean, berria irutsuloko hitza Gaztezulo zineataria eta Hamaika Telebista. Esan bezala, irailak 30, larun bata, iritsi da 65. Donostiako zinemaldiaren bukaera. Baina azken saioa ere badugu eta gaurkoan edukiak etzaizkigu falta. Gainera eduki interesgarriak izan ere, zinemaldi honi errepaso bat eman nahi diogu, balantze moduko bat ere eskaini nahi dizuegu. Hortarako gaurkoan gurekin izango dugu segidan gainera Maialen Beloki zinemaldiko zuzendari ordea eta bestelakoak ere, sortzaileak ere nahi ditugulako azken egunean ere gurekin izan. Telmo Esnal, beste saritu bat Donostiako zinemaldi honetan, kasu honetan Global in Progress sailean, dantza bere proiektu hori esker eta gurekin izango dugu horri buruz hitz egiteko. Eta gaurkoan ere bai, ba umore kutsu bat emango diogu saioari, dagoeneko bukaera emango diogulako, eta gurekin izango dugu Hamaika Telebistako zokorrista, eta berarekin batera Urtzukizu Berriako kazetaria. Besterik gabe, has dadila, zinemaratoia. Hirurogeita bosgarren zinemaldia bukatzea da, eta balantze moduan, banei dugu zerbait jakin, lehendabiziko balantze hori jaso ere bai, eta horretarako gurekin dugu Maialen Beloki zinemaldiko lantaldeko kidea. Kaixo, ongi etorri? Kaixo, eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko balantze bezala egiterako orduan, eta orokortasun batetik begiratu, nolakoa izan da 65. Edizioa? Egia esan guri asko kostatzen zaigu egun honetan balantzea egitea, ze oraindikan barruan gaude eta perspektiba pixka bat falta zaigu, ez? Beti ere datorren astean ziur aski lasaiago ikusi alko ditugu zer barkatu zer funtzionatu duen eta zerk ez. Baina orokorrean egia esan gu pozik gaude aurtengo edizioarekin, zinaretoa gainezka egon dira, gonbidatu asko etorri dira, jendeak disfrutatu du eta baita ere industria arloak ere ondo funtzionatu du, ez? Guretzako oso garrantzitsua da baita ere ez bakarrikan zinemaldiak izatea, baizik eta baita ere gerturatzen diren zine munduan dabiltzan profesional horiek bertan topagune bat izatea, ez? Orduan zentzu horretan lehenengo balantze bezala, pozik gaude, orokorrean pozik gaude. Oro har dena dela, sail desberdinetan eskaini diren filmeekin, oraindik ere eskainiko dira, baina eta jakina izan duzunaren arabera, pentsatut jendearekin hitz egingo zenuela eta bar, aukeraketa, egon den filmen aukeraketa sail ez sail, zer nolako harrera izan du horrek, zeren, filmeak asko izan dira, berrikuntzak ere izango dira, gerora itzengo dituguna, baina orokorrean sailekin zerrenako impresio iritsi zaizue. Ba, orokorrean baita ere ona, ez? Gero baita ere ikusi beharko genuke guri zer iriste zaigun eta pixka bat hori esaten dizuna denborarekin zer irakurtzen dugun filmei buruz, ez? Sail ofizialean beti ere fokoa gehienez sail ofizialan egoten da. Orokorrean aurtengo pelikulak oso ondo sartu dira, gero beti aurkituko dituzue bat edo bi, kritikari gustatu zaizkionak edo publikoari gustatu zaizkionak, baina orokorrean guk esango genuke agian beste urteetan baino hobeto sartu direla sail ofizialeko pelikulak, ez? Hori da erakusleio garrantzitsuena, baina badakizu guk beste guztiak ere berdin zaintzen ditugula eta zentzu hortan adibidez zuzendari berriak bezalako sail bat guretzako oso garrantzitsua da eta oso ondo funtzionatu du, ikusten adibidez Gazteriaren epaimaiak oso ondo baloratu ditu pelikula hauek, pixka termometro gisa erabili dezakegu Gazteriaren epaimai hori, eta gero beti Perlak, Zabaltegi eta Bakalerako bezalako sailak baita ere harrera ona izan dute, ez? Hor komila tartean agian errezagoa da filme honak aukeratzea, beste jaialdietan ja pasa direlako eta ikusi degulako zerk funtzionatu duen eta zerk ez. Baina orokorrean baita ere pozik gaude sailoien harrerarekin. Aipatu dugu berritasunak izan dituela 65. Zinemaldiak. Horietako bat esan dezagun azken urteetan eratu diren telebista plataforma, telesail plataforma horietako bat dugu. Kartel ezagun batekin Donostian ikusi duguna eta polemikatxoa ere sortu duena. Netflixek ez ari gara, eta haure dagoeneko sartu da nolabait zinemaldian, ez? Zen balantze edo zein irakurketa egiten duzue, halako plataformei ere lekua egiteaz, zinema jaialdi batean. Bai, Netflix ez gain baita esan behar dugu sail ofizialan adibidez La Peste bezalako pelikula bat egon dena, Movistar plataforman aurkeztuko den telesaila, eta baita ere Zabaltegi eta Bakaleran Berguenza telesaila aurkeztu dira. Orduan, guk beti esaten dugu, ez, guk zinemaldian nahi ditugu euki aldegun filmeri ikonenak, ez, eta edo telesaili ikonenak, zentzu horretan. Orduan, horrek gero zele erakus lehio izango duten, azkenean ez da gure tokia hori erabakitzea, ez. Noski zinaretoako abestu nahi ditugula, polemika
hortatik dator, ez? Eta guk zinearetoak esitzen jarraitzen, eta nahi degula bertan jarraitzea, ez? Zinearetoetan filmeak erakusten. Baina pentsatzen dugu ziuraski aukera guztietarako daudela, ez bai zinearetoetarako baita beste lehiatietarako. Orduan, agian denborarekin baita ere pixka bat gauzak beretokian jartzen joango dira, eta ikusiko dugu nola telefilmeak ere beti egon dira, ez? Eta beretokia dute, eta bere ikusleak dituzte, orduan pentsatzen dugu guztientzako tokia aurkituko degula. Bera, zabaldu duzuen ateari, aurten, bereziki baipatu dituzun bitele saioriekin eta Fede Tarras filmarekin, jarrepena eman edizu aurrerantzean? Bai, komentatzen dizun bezala guretzako garrantzitsuak pelikulak dira, ez? Orduan, ikusten balin badugu beste pelikula bat guk benetan pentsatzen duguna Donostia Zinemaldia barruan egon behar duela, ba, eskatuko dugu, ez? Gero ia zera kuslaio izango dituen, ba, ez da gure erabakia. Eta etorkizunan iritsi daiteke telesail bat sail ofizialan egotea? La peste sail ofizialan zegoen naiz eta lehiaketa zat. Lehia barruan, bai. Euski. Bai, izan daiteke, ez gaude zertara itxita, beti zailagoa izango da, ze noski, telesailak gero jarraipen bat daukate, orduan ez dira bukaera duten filmeak, ez, naiz eta ordu terdi edo bi orduko saio bat izan, bueno, ba, maieran ikusleak galitzen dira pixka bat, esan ez, bueno, eta orain zer, ez, jarraitu nahi dugu ikusten, orduan hori lehiaketan edukitzea beti zailagoa da, baina gu ez gaude zertara itxita, hori Jose Luisek beti esaten du baita ere, Zinemaldi hau irekita dago benetan gertatzen ari den area, orduan ikusi behar dugu zer dagoen zinema munduan, eta bueno, ba, hor egon, ez? Zema dalatzen den ikusen zuenzkoen mundua, eta badirudi behintzat Zinemaldiak nahi duela egokitu gertatzen ari den horretara. Berrikuntzen artean bada beste bat, ezagit bitxikeria moduan edo, baina aurten Donostia sarietako bat Belodromora eraman duzue, Monika Belutxik bertan jaso zuen, eta ez dakit nolako izan da esperientzia hori, zeren, bueno, plaza ondi xamarra da, bestelakoa da, ezagutzen dugu Belodromoa nola den, eta halako artista batek han jasotzea saria, nola baloratu duzu ezuek? Ba, egia esan konkretuki Monika Belutxi gelituzten benetan unkituta ez duen, espero, hainbeste jende Belodromoan egotea, karo hor, sartzen direnean eta buelta ematen dutenean, ikusten dutenean, Belodromo guztia beteta gelitzen dira beti itzik gabe, egia esan. Eta zentzu horretan ba oso ondo funtzionatu zuen, ez? Baino Donostia sarien berrikuntza ez da bakarrik hau izan, ez? Bai kontzertua pixka bat ere aldatu nahi izan dugu. Orain arte beti ba izarrei edo glamurari begira egon gera eta horri begira jarraituko dugu noski badakigu garrantzitsua dela, baino baita ere, bueno, eskainin nahi genien Donostia saria ba zinema munduan garrantzitsuak izan diren zinemagileei, ez? Eta zinemagileen kontzeptua ulertuta ez bakarrik zuzendariak baizik eta edozein profesio, ez, zinemaren barruan izan liteke. Zentzu horretan lehenengo saria Agnes Bardari eskaini diogu, pentsatzen genuen ezin hobea zela berari eskaintzeaz lehenengo sari hau, eta baita ere areto ezberdin batean entre eskaini diogu sari hau, Victoria Eugenian. Orduan, bueno, ba, Donostia sariaren kontzeptu hau beti pixka bat hautsi nahi izan dugu, ez, aurten. Egon daitezke sari ezberdinak, toki ezberdinetan, eta pixka bat ba, urtean begira erabaki beharko dugu nori eta non eman. Beraz, zuzendaritzaren erronketako bat bada, saritzea ere zinemagintzan dauden langile hori denak askotan itzalean geratzen direnak. Bai. Bai, ze iruditza zaigu azkenean, bueno, ba baudela, bueno, ba arlo batzuk agian bisibilizazio handirik ez dutenak, adibidez aurten baita ere Zinemira saria, bueno, ba muntaia lanean ibiltzen den pertsona bati eman zaio eta hori ere da guretzako ba garrantzitsua, ez? Eskaintzea pixka bat bueno, ba, hain argiak ez diren profesio horiek, baino baita ere argi daukagu glamurra eduki behar degula, Jose Luisek esan zuen prentxarkoan ez dadila inor larritu, glamurra eskaintzen saiatuko gara datorren urteetan baita ere. Justu, Jose Luis Rebordinosek esan zuen ere, Zinemaldiaren eta zuzendaritzaren erronketako bat dela, bueno, hizkuntza gutxituei eta bestelakoei, bat arte berezi bat egitea eta konpromiso bat ere eskaintzeaz, ari gara ikusten gainera azken urte hauetan hori betetzen ari dela, hori bada zuen lan lerro bat, zuen lan hildo bat. Ba, guk argi daukagu, ez beti, ba, bueno, Donostia Zinemaldia ulertu da gazteleari esker, ba, pixka bat Ego Amerikako konexio bezala, baina guk esaten genuen, bueno, bai, ba, gaztelerak biltzen gaitu munduko atal handi batetara, baina, bueno, euskera zergatik ezin gaitu bildu beste herrialde eta beste territorio ezberdinetara baita ere, azkenean Europan hizkuntza ez hegemoniko asko daude, eta gure arazoa, euskararen arazoa, merkatu txikia daukagula da, ez? Zergatik ez dira saiatzen pixka bat, ba, bueno, beste herrialde edo beste territorio guzti horiekin, ba, merkatu berezi bat sortzen, ez? Zentzu horretan, Glocal in Progress sortu genuen aurten, eta oso pozik gaude gainera dantzak jaso duela saria, Telmo Osnalen dantzak jaso duela saria,
Eta, bueno, ba, pixka bada hori, ez, zergatik ez gara saiatzen beste Europako hizkuntza ez hegemonikoak dituzten territorio edo herrialdeekin, ba, lan elkarlanean saiatzenean euskararentzako ere merkatua pixka bat zabaltzen dugun. Are gehiago, azken urteetan eta jakinik hemen dugun kultura bikoizearena, norberan hizkuntza ez dena, eta gaur egun edozein zinematan duguna, zinemaldiak bai hindu noreteko eta tradizio badauka jatorrizko hizkuntzari garrantzia ematerena filmetan, eta horrek egiten du pixkat ere zinemari beste dimensio bat ematea, ez? Bai, bueno, guk ezin dugu ulertu jatorrizko hizkuntzan ez dagoen pelikula bat zinemaldiaren barruan, seguretzako oso garrantzitsua da, entzutea, ez? Eta azkenean baita ere aktoren lana ikustea hizkuntzarekin nola lan egiten duten, eta bar. Eta zentzu horretan, pentsatzen dugu, ba, kontekstu horretan ziur aski euskarazko pelikula batek, ba, harrera hobea duela, ez? Aipatu duzu, Global in Progress, izan ere, irutxuloko ditzan, zuen komunikazioa arduraduna elkarrizketatzeko aukera izan genuen, eta bertan aipatu zuen, ez erronka diren zinemaldiarenak, batetik handazuk aipatu zuen glamurra eta erakusten dena, eta fokuak irabazten duena, eta beste bada egiten den barne lan hori, ez, industria eta bestelako sail batzuk, zuk aipatu duzun Global in Progress bezala, aurten saia duzen zaretena modu berezitu batean indarra ematen, eta begira, aipatu duzu Telmo Esnalde saritua izan dela, gerore izango dugu gurekin, ea zerrenako esperientzia izan den berarentzat, baina hor bai ikusten da zuen lan hildo, lan lerro bat, industriari bultzada serio bat ematea, nahiz eta gerora edabidetara ez horren beste iritsi egiten den lan hori. Bai, egia esan duela 7 urte esatu nintzen Jose Luis zuzendaritzapean, eta nik zinemaldia ezagutzen nuen, baino ez barrutikan hain ondo, eta pentsatzen nuen beste askok bezala zinemaldia zela 9 egunetan pasatzen zerbait, nun pelikulak erakusten ziren, izarrak zetozen eta listo, ez? Eta Jose Luisekin ikasi nuen, eta gainera berak oso argi zuen hasieratikan, ez, zinemaldia beste gauza asko zirela baita ere, eta zinemaldiak tokiona izan behar baldin bazuen, beste gauza horietan ere bat oposizio on bat lortu behar zuela, ez? Zentzu horretan komentatu duzu industria ekitaldiak, baina bueno, duela 7 urtetik aurrera beste arlo asko bultzatu dira, ez? Adibidez, talentu berrien edo gazten bultzada ematea, horra adibidez Elias Kerejeta zineskolarekin, baina baita ere Ikusmira Berriak bezalako residentzia programa batekin, biak Tabakalerarekin batera egiten ditugu gainera, adibidez hori ere zinemaldiarentzako apostu benetan garrantzitsua da, eta agian ez dauka hainbeste ikusgarritasuna, ez? Orduan, azkenean zinemaldiak gauza asko dira, eta guretzako garrantzitsuak guztiak dira, ez? Noski pelikula honak izan behar ditugu, noski gonbidatu bereziak eduki behar ditugu, baina besteak ere ondo funtzionatu behar du zinemaldiak toki garrantzitsu bat izateko. Guk, zorionez edo ez, egin dugu saiakera ona ekartzeko foro horietan ibili den jendea, eta esker ona adierazi dute. Zuekin ere hitz egiterakoan eta izan duten esperientzia dela eta edo zein dela industria saileko bat topaketa edo, baita ere jaso duzu esker ona alegia. Pozik ateratzen dira irribarre batekin. Bai, Donostia benetan topagune bihurtu da beraientzako, ez? Egia da bereiek esaten dutela Donostia zinemaldia jaialdi handia da, baina ez hain handia lasai ez ibiltzeko, orduan beraiek ondo pasatzen dute lasai dute eta lan egiteko baitare aurkitzen dituzu beste ritmo batetan, ez? Askotan kanesen edo bilatzen dituzunean denak korrika daude, zitak dauzkate 15 minutu ero, eta hemen nahiz eta lan egiten duten beste ritmo lasaiago batean. Eta horrek, azkenean baitare, lan giro hobea sortzen du, ez? Zentzu horretan guk jaso dugun feedbacka beti ona izan da. Eta koprodukzio foroa bezalako ekitaldi batek, edo zinemera ikitzen, edo aurten Global in Progress bezalako ekitaldiek, nik uste dut oso harrera ona izan dutela zinema industriak ideen artean. Lan honek denak, etorkizunean fruituak ekarriko ditu zinemaldira ere? Bai, ja ikusi ditugu horren aukerak, ez? Adibidez, forotik pasa diren pelikulak euki ditugu kasi sali guztietan, zinema eraikitzen bestetik pasatzen diren pelikulak ikusi ditugu baita ere beste jaialdietan lehen dabizi eta baita ere Donostia zinemaldian bueltan, eta espero dugu naiz eta lehenengo edizioa den Global in Progresseko pelikulak baita ere bueltatzea, ez, zinemaldira. Sailari errepaso egin baino, nahiago ere bai zinemirak ekarri duena eta izan duena ere azpimarratu. Aurten iaz baino gutxiago izan diren lanak sail honetan. Zergatik da, ala egokitu da, edo eta, bueno,
Eguruzio bada. Saiatu gero, bueno, karo, guk euskal zinema ulertzen dugu pixka bat, orokorrean zinemaldiko sal guztietan dagoena, eh? Zinemira sailaren konkretuki, bai pixka bat hartu genuen erabakia zinerako proiektuak aukeratzeko. Ez zagian telebistarako egiten diren erreportaiak, naiz eta oso interesgarriak eta oso ondo eginak dauden, zaten genuen, bueno, agian saiatu gaitezke pixka bat konzentratzen zine proiektuetan, ez? Eta zentzu horretan murrizketa txiki bat izan da, baina ez da erabaki bat, datorren urtean agian berriro bueltatuko gera gehiago edukitzera, eta gainera uste dugu naiz eta gutxi diren, ba oso ezberdinak direla, ez? Aukeratutako pelikula horiek eta pixka bat ematen dutela, bueno, ba, reflejoa ba, urtean egindakoarena, ez? Zinemaldiak ere bere izena eta bere irudia pixka bat ez aldatu, baina bai eraldatu du azken urteetan euskal ekoizpenei dagokienez, sail ofizialean filmak izateagatik eta bueno, ba, kritika ona jaso dituzten filmak ere izateagatik. Aurten sail ofizialen handia dugu. Eta iruditzen zaizu euskal zinemagintzak zinemaldiarekin batera bide bat ari dela jorratzen ere zentzu horretan? Ba, gu saiatzen ari gera, ia esan, baita ere hori Jose Luisekin, ni beti hitz egiten dut Jose Luisa zuzendaritzapean zen ni horri bili naiz, ez de konparazio bat egin nahi, ez dara bat, ez dara nire esperientziatik hitz egiten dut. Saiatu guneen hasieratik, bueno, ba, bai EPAPV eta bai Ibaia ekoizlen elkarteekin biltzen, eta baita ere beste zuzendari eta bueno, ekoizleekin biltzen sistematikoki urtean 4-5 aldiz pixka bat entzuteko beraien beharrak zer diren eta bueno, jakiteko ea zinemaldiak zer egin dezaken, zeo zer egin balin badezake. Orduan bai hor urte guztiko lan bat da baita ere eta baita ere ekitaldi hauek askotan beraiei entzunaren ondoren sortzen dira, ez? Orduan gu saiatzen gera ahal den heinean zinemaldiak beraientzako laguntza bat izaten eta ekaragarri pozik gaude beraien pelikulak, bueno, euskal ekoizpenak zinemaldian edukitzeaz, ez? Guretzako notiziarik onena da euskal ekoizpen bat sail ofizialean edukitzea edo zuzendari berriak bezalako sail batean edukitzea. Orduan, guk asko irabazten dugu baita ere, ez? Hor pozik gaude gaur egungo egoera horrekin. Zaila da ordea urtero edukitzea zerbait, baina tira. Badirudi badala zerbait hor, aste honetan asko hitz egin dugu horri buruz eta badirudi mugitzen ari dela behintzat, industria saietikan niritsi edo ikusi dugunaren arabera. Etorkizunari begira, noski, normala da, 75. Ekitaldia bukatzera doa, 76. Begira, seguru nago, zeharka bada ere, edo agian uste baino gehiago, bazau betela, eta, okerez banago, datorren urtean, ez dakit zenbatera ino aurreatu daiteke nazioarteko topaketa bat egongo delako, eta ez dakit hemen Maialen Beloki zerbait aurreratu baldigun, zeren interesgarri izango delakoan nago. Bai, gutxi aurreratu dezaketegia esan, gainera esan diazu komunikazio hartu dugunarekin hitz egiten egon zinatela, eta ziur nago Rutek nik baino asko zobeto esplikatu ahalko dizuetela hau, baino bai saiatzen ari gera pixka bat nazioarteko prentsa indartzen, Donostia Zinemaldiaren barruan, eta zentzu horretan ba, kongresu bat bati begira ari gera, baino orain, eta hasi gera, ja hasi ginen aspaldi horre, ideia horren inguruan lanean, baino orain dikan asko tokatzen zaigu, ez? Lan egin behar dugu eta ez nago asko aurreratzeko momentu honetan. Alere, Maialen jadagoeneko 76. Begira dago, edo oraindik bukatu nahi du hau? Bi gauzak batera joaten dira, ez? Momentu honetan benetan bai amaitu behar dugu eta baita ere, bueno, ba, pixka bat ireki behar dugu refleksio momentu bat, ikusi zer funtzionatu duen eta zer kez, eta saiatu, ba, bueno, erabaki batzuk hartzen horren inguruan. Baina kasi batera hasten gera baita ere datorren edizioari begira, bai, bi lanak batera etortzen dira. Zuk aipatu duzu eta bukatze aldera, zeren etorkizuneko beste, bueno, pizgarri bat izan daiteke zinemaldiari loturik, da zinema eskola hori Tabakaleran duguna, Elias Karejeta, zinema eskola egin zuzen ere. Zer nolako ekarpena egin aldio alako zinema eskola batek Donostian izan, eta zue gainera Tabakaleran egonda zinemaldiarekin batera, ba, zer nolako ekarpena egin aldio? Ba, egia esan gu pentsatzen dugu zinemaldiarentzako erdi plazoan benetan garrantzitsua izango dela zine eskola hau. Azken finean hiru instituzioak esan eta Tabakalerako proiektu kulturala Donostia Zinemaldia eta Euskadiko Filmategia eskolaren barnean gaude eta guretzako batetik izango da ba pixka bat guk egiten ditugun lanen inguruan ezagutza hori pasatzea datozen jende pertsona berriei, baina era berean baita ere guk beraiekin batera, bai ikasleekin eta baita ere bertara gerturatuko diren gonbidatuekin batera eta irakasleekin zinemaldia pentsatzea, ez? Orduan, guk beti esaten dugu, ba, guretzako gazte jendeatik gertu egotea dela kasi garrantzitsuena, ez? Ze beraiek gu momentu honetan gaude, baina beraiek etorkizunera begira egongo dira eta benetan iruditzen zaigu think tank antzeko bat izan daitekeela guretzako eskola hori, ez? Aukera paregabea da, edifizio berdinean gaude, elkarlan
lanean gaude eta lantaldean elkarrekin lan egiten dugu, ez? Pentsatzen dugu erdi plazo batera benetan garrantzitsua izango dela bai Donostiarako, baino gehiago, ez? Estatu mailan ez dago horrelako eskola modelurik, ez da ere, eta zinemaldiarentzako ziur gaude, bueno, ba topagune benetan garrantzitsu bat izango dela. Ikusiko dugu, ea datorren urtean dagoeneko lehendabiziko fruituak edo nabaritzen diren, baina bitartean bero horretan utziko dugu gaurkoa, animo, gelitzen dira orduekin, eta, bueno, badakit ez dela bukatzen zinemaldia bere horretan gaur, baizik eta bihartik aurrera beste bat ere hasten dela, 76ra prestatu beharko duzuelako. Maialen Meloki, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Ondo pasa gaur gauean. Mila esker. Eta izango dugu elgarren berri. Eta, aipatu dugu zinema eskola, eta segidan, ikusiko dugun bideoa babadu harremana horrekin, ez? Hain justu, Carlos Mugiro da zinema eskolontako zuzendaria, eta zineatariko lagunek berarekin hitz egiteko aukera izan zuten horrekin bideo bat osatu, eta segidan da ikusiko duguna. Hemen txeduzule.